azkeneko polka abestzeko, jotzeko, eta, bueno, eskerrik asko guztioi, partatu guztioi, honera etortzagatik, Bergaratik, eta beste ingurukarri guztietatik, eta, bueno, horrengo operate, horrengo baterate. Gogoratu bakarrik, datorren ostiralean egin dugula kontzertu berdina Bergaran, eta ziterrikan da kontzertua, eta, bueno, handelituko gara, beste bietan, bale? Mi esker, zuen partatzeagatik, eta zuen dugu